Gaur elkartu geha hemen, datorren ekainaren 9an, aginan bertan ospatuko dugulako 32. Gipuzkoako eskola txikien festa, eta pixkat hemen bildu gara mai honen bueltan, hoxe beha aurkezteko. Eta asko nahiz pixkat aurkezpenak egiten, Mikel Goñi da irakasleen koordinatzailea, Xabier Arregi Usurbilgo alkatea, Leire Salaberria aginako eskolako zuzendaria, Angi eta Iraide eskolako ikaslek, eta Amaia berezi hartua Sanfransku Guraso elkarteko partaidea. Besterik gabe, urtero bezala eskola txikiko festan murgilduko geha Gipuzkoako eskola txikitako komunitatea osatzen dugun guztiok, herritar eta auzo kide guztiak, eta aldarrikatuko deuna da, ze garrantzi daukan eskola bat izatea auzoan eta herri txikitan, ez? Eta gure lelo aldarrikatuko dugu, eskola txikiak bizirik, herri eta auzoak bizirik. Eta ez dugu, Egunon, denoi. Nik gaurko honetan adierazten eko nuke eskola txikiak Euskal Eskola Publikoaren sarearen parte gehala. Eta herrietako aurren hezkuntzarako eskubidearen berme nagusi bezala ikusten dugula geure buruen. Gipuzkoan 26 eskola txiki daude, eta horietako bat da aginako eskola, eta Arabako eta Bizkaiko eskola txikiekin batera elkarlanean ari gara. Izan ere, bermatu nahi dugun hezkuntzarako eskubidea kalitatezkoa izan behar pentsatzen dugu, eta kalitatezkoa izate horretan ardurak ditugula iruditzen zaigu. Ardura horiek gure gainartzen dugu ezinbestean, eta horiek aurrera eramateko elkarlana ikusten dugu apustu estrategiko moduan, eta bai honen duetan ikusten den bezala elkarlan hori egiten dugu gurasoekin, elkarlana egiten dugu herritarrekin, udalarekin, eskolen arteko elkarlana bultzatzen dugu, eta administrazioarekiko elkarlana ere egin behar dugula iruditzen zaigu. Eta horrela bukatzen dugulako, bata bestearen babesa sentitzen dugu eta ikasteko aukerak zabaltzen zaizkigula iruditzen zaigu. Azpimarratu nahiko nituzke bukatzeko hiru ideia gaur egungo egoera hontara, egoera uste osasuntsu eta sano hontara ekarri gaituzten hiru ideia eta faktore nagusiak izan direnak, ezta. Batetik gure eskolentako ikasgeletan egon den orain artean eta dagoen adinaniztasuna, hori izan baita klabeetako bat egungo egoera hontara aileatzeko. Gero bestetik tamaina txikikoak garela, txikitasunaren ezaguarei kualitatiboak kontutan hartuta. Eta gero ingurua bera, gure ingurua landa eremua azpimarratu nahiko nuke, horrek ekarri gaitulako gaurko egoera hontara eta hortxe bertan segitu behar dugulako lanean. Eta horixe ospatzera bilduko gara ginean urtero egiten dugu bezala ekaineko bigarren igandean, eta ikuko irakasleen koordinatzaile moduan mobilatzen mundu guztia bertara pasatzera aginako eskola komunitateak egun eta antolatu digutan. Guztioi, lehenik eta behin eskerrak entzutzagatik gaur niretzat egun handia da. Ez da beti izaten aukera olako festa bat erabatzeko, eta herri bateko ardura noi eta baita ere eskola txikiekin alabaiteko ardura noi olako iragarpenak egitea batzuetan oso txeginik zen. Bat nator guztiz esandatuekin, eta azken batean eskola txikien izaera hori oso garatu beharrekoa dela. Maila hori horretan esan izan dugu eskola herria eta eskola izate beraren herria dela, ez dagoela bat ulertzerik bestea gabe. Hau da, eskolak iraungo du herriek irauten duten herrian, eta herriek iraungo dute eskola txikiek eta inoiz, gertazerik baldin bada eskolak bertan behera utzi eta beste eredu handiago gara dortatzeko, iruditzen zein eskolak ez ezik baldin dezakela baita beraz, bario pedagogiko ez eta baina asko gehiago eta pertsona baina esango duke herrien ikuspegitik ere eta herrien antolaketan ikuspegitik
da, iritsi zaio festa handia bat hartzeko ardura da, iritsi zait zio egitatuta gauden, aginak berriz ere erantzun diola egitea duri, baizik erantzun gainera. Nik esan beharra daukat, eskolatzen dudala denetan, Orinako eskola komunitateak egitatu lana, komunitate hitzaren izkudenarrian naiz aurrez. Ari naiz baita ere, jendetan guztiez, ez baitetik guztien eskola, jende isolatu bat bezala. Ez zaite, jendetan guztiek, askotarekin, eta badakit, askotarekin, aginak kristan manturatzeko, aginak guztiek. Ez zaite, aukera balioa dela, estadun antolaketan, herriak koesikatzeko baita ere, eta hori nabaritzen dut. Eragina azpimarratzea. Eskola txikiak herri eta auzoei biziak. Gure ikasleak irakastasunean, euskeraz, inguruan, naturarekin harremanetan ez dira. Nola ez, teknologia berrietan ere eguneratuta gaude eta kalitateko hezkuntza eskaintzen dugu. Eskola txikiak, gertukoak, atseginak, erosoak eta herri eta auzoekin lotuta daudenak dira. Hau da, guztion eskola da eta guztiontzat irekita dago. Ekainak bederatiko eguna antolatzeko talde lanean aritu gara bai auzokideak, bai familiak, irakasle, ikasle, guztion artean. Eta prestaketako ibilbidea, indar, gogo, ilusio guztia jarriaz lanean gabiltza. Adinako eskolarri ibilbidea luzea da, eta ibilbide luze horretan ixtear ere egon zen, baina zorionez, auzokidek eskola txikiengan sinisten dutelako eskola irekita mantendu izan da, eta gaur egun 41 ikasle ditu. Hauetatik 19 hau ditugu hezkuntzan eta 22 ikasle lehen hezkuntzan. Dugun eraikina partekatua da, zaharren egoitzarena da, eta ikasleak egiten joan diren heinean, espazio ere eskatzen joan gara. Horregatik, eskola txikietako ikasleak auzoeta ere initzia ematen dielako, festa honetako gure protagonistak,
aurrak izango dira. Beraz, gonbidatuta zaudete egun horretan, gurekin egun zoragarri bat pasatzera. Eta hortako da urtero ospatzen dugu festa. Egia da, aurten guri festaz organizatzea sekulako erronka sortu digula, ze auzolan erraldoi batean urbildu behar eta tamaina hontako festa bati aurre egitea lan asko daka. Baina egia da, gogotsu, indartsu eta danon artean aurrea da. Festa lagunetan banatuko da. Eta egitarau gure mimo guztiz prepatu deu, bai uniak, bai helduak ondo pasatzeko. Goizeko 10:00 hasiko da ekitaldia, eta gero gauza pila bat egongo dira, jolasak, tailerra, puzgarri,